Kaixo lagunok, gaurko honetan zatitu azenarioa izeneko mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. Zatitu azenarioa mai jolas hau 5 urtetik aurrerako jokalari guztientzako jolasa da. Eta zenbat jokalari hartu alde parte? Gura bestek. Ezertan hasi aurretik, kaja zabaldu jolaserako eduki danatarako eta importante, maiko traba guztiak fuera. Zatitu azenarioa jolaserako edukixe zein da. Badauko alde batetik elementu importante bat eta da egurrezko laban hau, edo kutsillo baten itxuria daukon egurrezko pieza hau. Eta gero baditugu, zanahorixioa edo azenarioa osatzen dauen egurrezko pieza laranja hauek eta bustana irudikatuko dauen pieza hau. Eta jazta, ez dago elementu gehiago. Jolasian hasi aurretik inbarko duguna da adostu zenbat azenario zatekin hasiko garen, bai? Jolasak proposatzen dau mailaren erdian horrelako 6 azenario zati ge bustana ipintzea, bai? Eta horrekin emutia ziria, baina gure izan ezkero, zirenke geixauke. Eta gainontzeko zatixak itxiko itxugu jolasetik aparte. Eta hoen bai, nola jolasten da? Nola jolasten da zatitu azenarioa jolasean? Txandaka jolastuko da eta 3 errondetara jolastuko dugu. Erronda bakoitzean jokalari bakoitzak 3 aukera aukiko ditu. Eta aukera guzti horretan saiatu beharrako dana azenario zati gehienak mozten, edo aliketa gehien mozten. Eta nola moztuko da? Gero erakutziko zuet. Baina kontutan hartu, erronda bakoitzean zatitzen ditugun azenario zati gehienak edo gehiengo kopuru hori puntuetan konputauko dela eta bukaeran punto gehien lortzen dauena izango dela irabazlia. Entxengo dugu aprobia erakutziko dut azenarioak nola zatitu behar dien. Golpe bizkor bat, lehor bat eta maitik aliketa gertuen eman beharko da, bai? Aber, ez dugu nankari sartzen. Ikusi duzu hemen bustana jauzi jatela, orduan kontabilizauko genituzke 3 zati moztu ditu dela ondo, beraz, 3 punto. Hau da, nire lehenengoko errondan, lehenengoko saiakeran lortu dutena, baina gogoratu 3 saiakera daukogela errondako. Beraz, beste proba bat ingo dugu. Ikusten duzuen moruan, abilezia joko honetan, trebezia deixente behar da, baina dinamika oso erraxa da. Azenarioan zatixak mozten saiatu barrako gara abiadura biziz. Erronda bakoitzien, lehen esan duten moruan, 3 saiakera aukiko ditugu, eta saiakeraren baten alik eta geixen moztutako zati horrek puntutan kontatuko ditugu. 3 erronda da zenez, erronda bakoitzeko puntuak batu eta puntu gehien lortu dauen jokalariak izango da irabazlea. Ojo, errondaz erronda aldatzen goia zenean, zerren genke? Azenarioai bustanetik heldu, kendu, eta beste azenario zati bat gehitu. Holan, torriak gero eta luzioa da, eta gero eta zailagoa joango da errondak bihurtzen. Hauxe da zatitu azenarioa izeneko mai jolasa, sukaldaritzan oso abilak ez direndako aproposa eta barra iteko aukerakoa. Gaurko bideo hau gustoko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eduki gura baldin baduzue, harpidetu gure YouTubeko kanalera edo segi adi gure sare sozialei.